Kaixo, ongi etorriak magazinera, gaur abuztuaren bortza da, hor zirala. Gaurko egunean elkarrizketa interesgarri bat izanen dugu Mariluz Murgi Aldaiekin, bera Nafarroako elikagaien bankuko bolondresa da, eta kontatuko digu zein den haien egoera, jakingo duzuenez, 100.000 euroko ekarpena beharrezko dute, haien lana egiten jarraitzeko, eta kontu horietaz solasteko, erran bezala berarekin egonen gara. Baina ez gaitezen, beti bezala, lehenik eta behin, betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Abuztuaren bortza zen 1849an. Pierres Broussais, lapurtar medikua, euskaltzaindiaren sortzaileetakoa eta politikaria jaio zen. Eta 1929an, diktadura frankistak 13 arrosak fusilatu zituen Espainian. 1962ko abuztuaren bostean, Nelson Mandela espetxeratu zuten. Ez zuten askatuko 1980 arte. Eta 1978an, diktadura frankistak salbuespen egoera ezarri zuen Gipuzkoan 3 hilabetez, 50 pertsona atxilotu zituzten. Azkenik 2010ko abuztuaren bortzean, San Jose mehatzeko istripua gertatu zen. Txileko mehatze batean lur jausi baten ondorioz 33 mehatzari lur azpian 33 egunez harrapaturik gelditu ziren. Egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroak kontsumitzen duen energia elektrikoa baino ia 172 gehiago sortzen du. 2021an, orduko 8.678 gigabatio, 5.050ko eskaria gainditu zuten. Kastejongo zentralak 3.500 gigabatio eta parke eolikoek 3.000 batio, guztizkoaren 178 ekoitzi zuten. Madrilek aldiz behar duenaren 100% baino ez du sortzen. Argazkian izotz pakete batzuk eta izenburuan izotz hornidura bermatuta. Estatuan eragin handia duen izotz hornidurarik ez da nabari Nafarroan. Serbilelo enpresak bakarrik egiten du produktu hori Foru Erkidegoan. Maria Sueskun gerenteak azaldu du eskaria asko igo dela eta egunean 40 tonara iristen ari direla merkatura. Beste berri batzuetan, FM Logisties enpresak 50 langile kaleratuko ditu oporretako lehen egunean. Eta Mikel Zabaltzaren senidek sekretu ofizialen legea errefusatu dute. Jarraian Diario de Navarra lerroburu nagusian, Nafarroako merkatariak Sánchezen energia aurrezteko neurrien aurka. Batzuek segurtasunik eza aurre ikusten dute erakusleioak 10etan argirik gabe geratzen badira. Eta argazkian, kexak Zabalguneko merkatuko beroagatik. Instalazioak 2 fasetan berritzen dira, eta hoztea ez da urte amaierara arte iritsiko. Erabiltzaile kritikatu egin dute ere, bilabesa batzuetan aire giroturik ez egotea. Azken berri batean, Nafarroak tximinoaren baztangaren aurkako txertaketa selektiboa hasi du. 29 dosi bidali ondoren, inokulazio kasuen kontaktu estuekin hasiko dira. Gara egunkarian, argazki handi batean, Gasteizko festen txupinazoko giroa ageri da eta izenburuan, akabo jaien lehortea Gasteizen, mendebalde basatia zutan. Eta ondotik lerroburu handi batean, Urkulluk atzera egindu eta onartu egindu Madrilgo energia aurrezteko plana. Tapia sailburuak eta hainbat filtraziok kontrakoa zioten arren, lehendakariak atzo iragarri zuen azkenean Espainiako gobernuaren energia aurrezteko plana aplikatuko dela. Beste berri batzuetan, Txinaren itsas maniobrak Taiwanen inguruan. Eta Madrilek ez du argitu norekin negoziatuko duen sekretu ofizialen legea. Berria egunkarian lerroburu nagusian, ur zerbitzua mugatzeko agindu dute iparraldeko 3 udalerritatik bitan. Pirinio Atlantikoetako departamenduak ura aurrezteko neurriak ezarri dizkie 102 herriri idortearen ondorioz. Hegoaldean urtegiak edukiaren 150 daude eta handitzen ari da murrizketak. Argazkian, Gasteiz festaren aterkipean. Andre Maria Zuriaren plazara itzuli da Zeledon 3 urteren ondotik, jaiei hasiera emateko. Bertze berri batzuetan,
Gerrarako prestatzen ari da Taiwan Txinaren maniobrengatik. Eta Farkeko disidenteak prest agertu dira Petrorekin hitz egiteko. Eta Euskal Herria irratian, berri handi batean, Koldo Leoz, Lizarrako alkatearen hitzak gozatzeari utzi gabe, ez dugu ahaztu behar nondik gatozen. Lizarrako jaiak ostiral honetan hasiko dira eta ospakizunaren arlo instituzionalari begira bota diogu Koldo Leoz Garzia alkatearekin. Bertze berri batean ere, Mikel Idoate, Izarra Tanatorioko kidaren hitzak. Hilerri digitalaren xede nagusia zuzendutakoaren ingurukoen arteko sarea sortzea da. Eta azkenik, Samuel Sánchezen hitzak Lizarrako txosnetan eragileak elkarlanean aritzen gara. Ikus dezagun asteburuko eguraldia. Gaur hortziralean tenperaturaren jaitsiera lurralde osora zabalduko da. Jaitsiera bereziki barnealdean nabarituko da eta maksimoak 23-26 gradu artekoak izango dira. Nafarroa hegoaldean ordea 30 gradu ingurukoak izango dira. Ipar isurialdean zerua oso lainotuta egongo da, behe-hodeiekin eta zirimiria egin dezake. Hegoaldean hodeitza saretuago egongo da. Arratsaldetik aurrera hodeiak gutxituz joango dira, baina Nafarroan ekaitzak izan daitezke. Ipar haizea ibiliko da eta ziertzoa zeharkatu egingo da arratsaldean. Bihar larunbatean temperatura gora egingo du berriro. Barnealde osoan maksimoak 30 gradutik gora egongo dira eta Nafarroa hegoaldean berriz 38 graduren bueltan. Kostaldean 30 gradutik behera geratuko dira. Zerua hodei gutxirekin egongo da, goizean behe-hodei batzuk izan daitezke ipar partean eta arratsaldean bero hodeiak ugarituko dira barnealdean. Ez da baztertzen arratsaldean eta barnealdean ekaitzen bat izan daitekenik. Arratsaldean ipar haizea ibiliko da. Eta igandean giro eguzkitsua eta beroagoa izango dugu. Goizean zeruan hodei gutxi izango dira. Arratsaldean bero hodeiak agertuko dira eta baliteke egunaren amaieran barnealdean ekaitzak jotzea. Ipar haizea ibiliko da berriro eta horretan kostaldean 30 gradu azpitik geratuko da temperatura. Gainerako zonaldeetan ordea gehiago berotuko du. Eta aurreko egunetan, lerroburu handitzetan, egunkari handitzen lerroburuan, agertu zen berri larri bat edo larritasuna duena, eta da Nafarroako elikagaien bankuak 100.000 euro behar dituela, gutxienez, jarraitzeko hain zuzen ere beren lana egiten, 25.000 pertsona elikatzen edo elikatzen laguntzen behintzat, berri larri hori agertu zen, eta horretaz zertxo bai solasteko zortea dugu gaurkoan Mariluz Murgialdai, Nafarroko elikagaien bankuko voluntarioa den hori gurean daukagu. Arratsaldeon, Mariluz. Arratsaldeon, bai. Mil esker gurean egoteagatik, hartzeagatik denbora hau gurean egoteagatik. Mariluz, lehenik eta behin nola, pixketa argazki orokor bat egiteko, zein da zuen egoera momentu honetan, zein da bankuaren egoera? Bueno, bankuaren egoera larria. Notizietan agertzen zen bezala, nahiko larria momentu honetan. Aurtengo kanpainan, adibidez, guk egin dugu ekainean, maiatzaren bukaeran edo ekainaren hasieran egin genuen kanpaina, izan zen despentsa handia lemarekin, eta, izan zen bi modutan. Altzen eman dirua bonoen bidez, hau da, supermerkatuetako kutxetan bonoak saltzen ziren. 5 euroko bono edo 10 euroko bono, eta jendea, bakoitzaren arabera, erosten zituzten. Alde batetik dirua, atera genuen hortik. Eta beste aldetik ere, guk jarri genituen kutxak, hor atarietan, beti jartzen genituen bezala, kutxak gero elikagaiak sartzeko hor, eta gordetzeko, eta bankura eramateko. Atera genuen alde batetik dirua,
€155.000 edo, eta kiloak 124.000 kilo edo. Osea, besteekin konparatuz oso gutxi. Osea, lehen ateratzen genuenaren erena, gutxi gora bera. Orduan, klaro, guk zergatik esaten dugu €100.000 behar dugula? Ba, eske, guk ematen ditugu hilabetero 25.000 pertsonentzako elikagaiak. Orduan, egiten baduzu biderketa, 25.000 bider 14 kilo gutxi gora bera ematen dugu pertsona bakoitzentzako. 14 kilo bider 25.000 badira 350.000 kilo. Hilabetero. Hori biderkatzen duzu, bider 12, 4 milioi kilo. Gutxi gora bera, 4 milioi kilo behar ditugu urtean zehar. Jarraitu ahal izateko. Eta momentu honetan, ikusten da, ez dagoela. Orduan, beharrezkoa da. Bestelaz, orain adibidez ematen ari gara 7 kilo bakoitzarentzat, erdia. 14 beharrean 7. 14 beharrean 7 kilo. Eta, bueno, hor dago larritasuna. Baina gero eta gutxiago daukagu, beraz, orain 7 kilo, baina hemendik 2 hilabetera sortzen ez bada zerbait, ez da 7 ere. Orduan, hori da. Mariluz, egoera pixket hobe ulertzeko kanpaina hau egiten duzue urtero, pentsatzen dut ez da 2 hilabeteka, urtean 2 aldiz, eta normalki lortzen duzue, egiten duzue espektatiba batzuk, eta lortzen duzue, erraten zenuena, ez dakit, aportazio handi batzuk. Claro, pandemia egon da hor tartean, eta ez dugu egin kanpaina, lehen egiten genuen kanpainak ez genituen egin, ze ezin zen atera, ezin zen mugitu, ezin zen, hori. Eta orduan, pandemian uste dut 20an egin genuen online deialdi bat, eta jendeak, erantzun zuen primeran. Irakurri non baiten 500.000 euro atera ziren. Hor zer gertatzen Mariluz? Nolabaiteko solidaritate olatu bat edo? Bai, nik uste dut hor gertatu zena izan zen, hori jendeak ikusten zuen, denok geundela oso larri eta denak etxean, eta, eman beharko dugu, behar dutenentzako, ez dakiz zer, kontzientzia handia uste du sortu zela momentu hartan. Baina gero, eta pixka gutxiago da, eta orain nik uste dut, badirela arrazoiak, prezioen igoera, ziurgabetasuna, ez dakit, beldurra zabaldu da nik uste dut. Eta orduan, arrazoiak badaude, baina, guk eskatzen duguna da, pixka bat jarraitu ahal izateko, eskua zabaldu pixka. Kurioso da ez, Mariluz? Pandemia garai horretan, hau da, denak, akaso ez, egoera, ez dakit, larri edo berezi batek ginean, hor akaso lortu genuen empatizatzea, ez dakit, gehiago jendearekin ez, egon zen, holako solidaridade bat, ez dakit, empatia bat ulertzea ez, bertze pertsonek ere sufritzen dutela, baino gero, akaso orain gauden momentu batean, ez dakit izaten Mariluz, pixket desalbese quien pueda, ez? Ikusten dugu igual, etorkizunera erraten zen bezala. Hori da, esaten dute, irailan ez dakigu zer gertatuko den, irailan, urrian, zer gertatuko den, ez dakit, hemendik 2 hilabetetara zer gertatuko den, ez dakit, beldurra, nik uste du beldurra sartzen ari da, ez? Ez dakit zer den, baina hala eta guztiz ere, hau da, errealitatea, ez? Edo zein kasutan, Mariluz, aportazio horrek erran nahi dut seguraski ez dute terminatuko, ez? Pertsona bat, ez dakit, pertsona bat, hilabetera ailegatu alden edo ez. Erraute egiten den doaintza hori, ez? Bono hori, erran nahi dut. Naiz eta, seguraski datozten hilabeteak eta kaso urteak, zailak izan, hala ere seguraski badugu margena, ez? Egiteko hor ekarpen bat, ez? Bai, margena urte osoan, ekarpenak egin daitezke edozein momentutan. Zeren egin alda web orriaren bidez, eta, badaude hor
kutxa kontu korrenteak, eta badaude emateko badago. Mariluz, 1.000 euro horiek gutxi gora bera emango zuten urte hau bukatzeko? Edo ez dakit, más o menos noraino iristen alko zen horrekin? A ber, urrengo bilketa badaukagu, ez dakit, azaroan edo abenduaren hasieran, hor izango dugu beste bilketa bat. Orduan, hori egin arte, 100.000ekin konpondu ginateke. Guretzat asko sobekia da, aprobetxagarriagoa da dirua elikagaiak baino. Osa, jendeari gustatzen zaio, elikagaiak eman, elikagaiak sartu kutxetan, eta hori ez, baina, karo, hor biltzen ditugu pasta pilo bat, lekale pilo bat, arroza, ez dakiz zer, baina gero eguneroko gauzak... Barazkiak adibidez, ez? Adibidez, edo, ez dakit, esnea, olioa, eta gero, orain arte, ongi egon garenean, eman dugu oilasko kongelatua, oilaskoa, bai. Gero ere erosi genuen, pandemia eta gero erosi genituen arrautzak ere ematen genituen, oilasko, arrautzak, esnea betianik izan da, baina, klaro, orain ja oilaskoa bukatu da. Eta, baina, esan nahi nuena, diruarekin guk egiten dugu, erosten ditugu behar ditugun elikaiak, eta gainera behar dugun momentuan ere, ez? Eixe flexibilidade gehiago eta efizienteago edo konkretuago behar duzu. Hori da, eta orain behar baldin badugu, kamioi bat esne, diruarekin esnea erosten dugu. Orain ez dugu behar, ez dakiz ere, diruarekin asko aprobetxatzen dugu. Eta gainera, alpor maior edo nolabait esateko erosterakoan, prezio honean erosten dugu, fabrikatik zuzenean, eta diruarekin asko sobe. Karo, gertatzen da, undizetan erraten dute ere, gobernuz kanpoko erakundeetan edo bertze herrialdetan egiten alden laguntzarekin, ez? Guk undizetan pentsatzen dugu, akaso normala da, ez? Ara joan nahi dugula, ez? Laguntzera, ez dakit, ez? Errefuxiatuen kanpamendu batera, adibidez. Baina gero egia da, erakunde unditzek erraten dute, modu honena laguntzeko izaten dela diru aportazioa, ez? Hori da. Karo, gero nik ulertzen dut, ez dakit nola, giza psikologiaren ikuspuntutik sentitzen duzu, ez? Ekarpen handiago bat, zuzenago bat egiten duzula, tori, janaria, tori. Eta gainera gu egoten garenean hor, bai, eta behintzat adineko jendea, ez? Adinekoak gehiago esaten dute. Eske nik ez dakit nora joango den diru hori. Badakit hau, usten badut lekale pakete bat, badakit hori dela. Baina dirua auskalo nora joango den, ez? Baina, bueno, izan behar dute oso seguru, dirua joaten dela elikagaiak erosteko. Eta gainera, egiten duguna da bonoak erosten badituzte bonoak, eroskin adibidez. Bono horiek hor gelditzen dira, denda horretan, eta gero denda horretan erosten dugu gero behar ditugun elikagaiak. Ez dugu hartzen diru hori, baizik eta hor gelditzen da, eta gero diru horrekin erosten dugu behar duguna. Mariluz, pixket ulertzearen ezagutzearen hobe nola egiten duzuen lan, gero zuek ez, egunerokoan. Azteko, 14 kiloen erreferentzia hori. Zergatik hartzen da 14 kilo, ez dakit, pixket pentsatzen 14 kilo horiekin ematen aldela dieta egoki bat, ez, pertsona bati. Bai, bueno, esan behar da, elikagaien bankuak ematen duena pertsona batek behar duenaren 30 da. Zeren, guk ematen dugu, hori, lekaleak, esnea, arrautzak, batzutan haragia beste batzutan ez dago, baina adibidez arraina ez dago. Arrainarik ez dago, eta jendeak erosi behar du arraina. Osea, esan nahi dut, bankuak ez du dena betetzen. Baizik eta 130 edo, ez? Eta horrek suposatzen du, hori, 14 kilo hilabete baterako. Pertsona bakoitzentzako.
Gero, hor sartzen dira ere frutak. Zeren, fruta eta barazkien ekoizleek, produktores de fruta verdura eta horiek, bidaltzen dute astero kamioi bat fruta. Eta fruta hori ere banatzen da, astero. Hau da, zuek erosten duzen fruta? Guk ez dugu erosten, hori da excedenteak. Excedente. Eta Nolabait beraiek aprobetxatzen ez duten, ez? Hori da, badakizu excedenteak, ez dakit gobernuak ematen dute subentzioa ekoizleek hori egiteko. Ematen diete ez dakit zenbat subentzio, eta ez botatzeagatik ekartzen dute. Kilo horiek ere kontatzen dira 14 horietan, eta hori egiten da astero. Hainbat kilo, 2 kilo edo ez dakit zenbat astero pertsona bakoitzeko. Orduan, hori, 14 kilo hortan dago fruta, eta batzutan kongelatua, baina izaten dira, fabrikek ere, enpresek ere ematen dizkigute pilo bat, adibidez, esnekiak, estebeteak, embutidoak eta horiek ere, eta gero kongelatuak, konserbak ekartzen dituzte, bai potetan, latetan, eta baita ere kongelatuak ere. Orduan, denetarik pixka bat ematen digutena, guk banatzen ditugu. Zuek egiten duzuen lana, Mariluz, izaten da janari, elikagai guzti hauek, banatzea. Zuek ez duzue jangelarik, ez duzue jaten ematen. Jangelarik ez. Eta guk ez dugu ematen gainera, zu behar baldin baduzu eta bankura joaten bazara, guk ez dizugu zuri ematen. Baizik eta guk ematen diogu gizarte erakundeei, adibidez, gizarte erakundeak izaten dira Caritas talde guztiak. Badakizu, parrokia bakoitzean Caritas talde bat dago. Caritas talde horri ematen zaio gero beraien usuarioei emateko. Beraiek badute, hainbat familia, behartsuak, eta orduan guk emandakoak beraiek banatzen dituzte. Guk orduan egiten dugu lote handiak. Orduan badaude... Ez dizu ematen individuei, ez da joaten individu bat zuen gana eta berari. Ez. Guk ematen diogu, gizarte erakunde horiei. Eta haiek banatzen. Badakite bakoitzak zenbat familia duten, zenbat duen familia bakoitzak zenbat duen. Hori badaukagu guk zerrenda guztiak. Eta sistema informatiko batekin, eramaten dugu sistema informatiko baten bidez, eta badakigu familia bat joaten bada parrokia batera hartzera, ezin du beste batera joan. Zeren alerta bat agertzen da. Pertsona honek hartzen du ez dakit nun. Oso kontrolatuta dago hori ere, zeren bestela, ni noa ona eta horra, baina ez, kontrolatuta dago hori ere. Eta, aipatzen genuen lehenago, 14 kiloko, orain 7 hori, eta orain 7 jetxea. Horrek erran nahi du, orain 7 kilo horiekin ematen da, beharrezkoaren 15% iritsiko da. Hori da. Horrek emango du, ez dut uste osasuntsuena denik. Hau da, seguraski horrek ez dakit emango du justo nolabait ere elikatzeko, minimo batzuetara llegatzeko. Minimo. Hori da, minimo. Horregatik eskatzen dugu. Minimo. Horrekin ezin da bizi. Baina, klaro. Mariluz, aipatzen zenuen, egoera larria dela, ze gertatzen da ez badire 100.000 euro horiek lortzen. Zer nahi duzunik esatea? Jaitxe egin beharko da. Ez badaude, guk badaukagu nabe handi bat, eta egiten dugunean bilketa handia, betetzen ditugu, 4 piso dago, 4 piso daude. Eta orduan piso guztiak badaude beteta. Orain berriz, oso gutxi. Orduan, baldin badago, hilabete honetan baldin badaude, ez dakit zenbat kilo esne, banatu egin behar dira esne hori, baino
lehen igual 2 kaja bakoitzeko eta orain kaja bat. Osea, eske Proporzionala da, hori da. Mariluz, kontu bat niri bereziki impactante egin zaidana irakurtzen bizke kontuarena dela jende kantitatea. Hau da, 25.000 pertsona, ez? Bueno. Nik pentsatzen nuen Nafarroan, erran nahi dut, karo, niri galdetuko bazidaten. Horrek esan nahi dut 8.000 familia, 8.000 familia. Karo, nik pentsatuko nuke erraten dute, bueno, ez da egit, zifra bat nik pentsatzen nuela nola baitere normala, ez dut erraten justo baizik, eta normala izaten antzela ez dakit 5.000 pertsona, baina 25.000 egin zitzaidan impactante, erran jende haundiz dago egoera larri horretan. Bai, eta gainera perfilak oso desberdinak. Ni 7 urte dara matzator, eta gogoratzen naiz hasi nintzenean, kizu, etorkinak, langabeziak zeudenak, ez dakiz zer, baina gaur egun hori, eta gainera lan egiten dute batzuk, baina ezin dute aurrera eraman bizitza. Eta hori tristea da, ez? Osea, zuk lan egin behar baldin baduzu 8 ordu eta, karo, edo alkilerra, begira nola dagoen, nola dauden alkilerrak. Osea, ordaindu behar baldin baduzu alkilerra, behar bada, janaria nunbaitetik hartu behar duzu. Orduan, oso larria. Claro, pandemian asko igo da, Pandemia baino lehen genituen 22.000 pertsona. 3.000 sartu dira, zerrendetan. Nafarroan, hori da? Nafarro osoan, ez bakarrik Iruñan eta Nafarro osoan, baino gehitu dira 3.000 pertsona gehiago. Pandemia eta gero. Eta gainera, Mariluz, segurazki ere, orain gutxiago bildu da, baina aurre ikuspena, etorkizunera begira izango da, ez? Segurazki jende gehiago, oraindik ere batza horretara, ez? Claro. Behar gehiago, jende gehiago, eta gutxiago bildu. Segun nola doan asuntoa, jende gehiago sartuko da egoera horretan, ez? Jende hori, Mariluz, izaten da orokorrean gehiengoa Iruña inguruan biltzen dena? Ez dakit, pixket hiria handietan. Bueno, bai, porque Iruña oso handia delako, baina bez, Nafarro osoan dago. Osea, baditugu 170 erakunde Nafarro osoan, ez? Claro, Iruñan eta Iruñako inguruan daude gehienak, baina badaude Beran, badaude Lesakan, badaude Tuteran, badaude toki guztietan. Nafarro osoan. Egoera bera, segurazki, impactatuko ziguna, ez? Ez zaita dirazgarria esanguratxo erranduzuna perfilaren, ez? Normalki pentsatzen dugu, eta egongo dira aurre iritzia handiz, ez? Bueno, hor daude, drogatzen den jendea ez duela lanik egin nahi. Ez, gero egoera diferentea da, ez? Prekarietatea erraten dena jendea lanean, eta hala ere ez du ematen. Bai, oso diferentea da. Perfilak esaten dizut, osea, jende normal bat, edo bazuela, ez dakit, taberna bat zuela, eta itxi egin behar izan du, eta gelditu naiz ezer gabe. Aurkitzen dituzu pertsona, gu bezala. Edozein momentutan, edozeini gertatu altzaio, ez? Nik uste hori dela gakoetako bat, ez? Ulertzea gaur zuzara eta bihar nahi naiz, eta hemen denak elkarri behar dugu. Hori da, pentsatzea pixka bat eta jarri bakoitzaren tokian, ez? Eta pentsatuz, niri ere gertatu altzait. Ez da, alferkeria kontu bat, da bizitzaren goiti berak, ez? Zorte kontuak eta... Mariluz, justo horren aritik eta pixket isten joateko, agian hau gehiago zure iritzitik, edo ez dakit bankuaren pixket perspektiba zein den. Jende handitzek pentsatuko du, bueno, hori karitate kontu bat da, ez? Baina arazoa bertzen nonbaiten dago. Zuk ala ikusten duzu, norbaitek errakaten badizu, bueno, hori da partxe bat. Zer erantzungo zen? Bai, eta egia da partxe bat dela, ni ados nago. Baina instituzioak ez badute zeo zer egiten, norbaitek egin beharko du, ez? Bitartean zer egiten dugu? Utziko dugu jendea horrela, zerbait egin ahal baldin badugu, guk adibidez, begira, supermerkatuetan
pasatzen dira egunero bi furgoneta, mankomunitateko bi furgoneta, Iruñako mankomunitateko bi furgoneta, pasatzen dira supermerkatuetatik eta hartzen dituzte supermerkatuek bota behar dituzten elikagaiak. Zergatik? Sagar batzuk ez dakiz zer bota behar dituztela, zeren biharko ja ez dute balioko. Letxuga horiek nahiko pixkatola ezin dira, badakizu nola, joaten garen erostera, eta dena... Patatak ez badu forma ona, ja zugu erosten. Hori, ja usten dugu, eta, bueno, gauza horiek, gero, kadukatu behar baldin badituzte bihar, o hemendik 2 edo 3 edo 4 egunetara, zuk ez duzu hartzen. Ikusten baduzu, jogurta, kadukatzen badu hemendik aste bat, ez duzu hartzen duzu 3 hilabete falta zaiona, ez? Orduan, hori dena sartzen dituzte barkila batzuetan eta supermerkatu guztietatik egunero hartzen dituzte kilo pilo bat. Orduan, hori da, adibidez, nik egiten dudan lana, talde honetan nago. Eta orduan egiten duguna da, hori, hartu barkila eta sailkatu ongi dauden gauzak. Jateko, balio duten gauzak, sartzen ditugu kutxa batzuetan, gero jendeari emateko. Horrek, bi gauza honak ditu. Batzuk jaten dituzte ongi, zeren gainera, dira, jor, urdaiazpikoa, dena, ikusten duzun guztia eta bukatu behar txaiela bizia, horiek guk eramaten, beraiek eramaten dizkigute, eta guk sailkatu eta sartzen ditugu kutxetan emateko. Orduan, alde batetik, gauza horiek ez dira botatzen. Huella de karbono suposatzen duena ere. Osea, kiloka eta kiloka eta kiloka botatzen dira bestelaz. Bueno, guk egiten dugu hori, eta, bueno. Baina instituzioak beraiek egin behar zuten. Noski baietz, nola utzi behar alda pertsona batzuk ezin dutela ongi bizi, ongi jan. Hori gobernuek egin behar zuten, noski baietz. Baina egiten ez den bitartean zer egingo dugu. Mariluz, hau erraten genuena, karitate kontu bat da, hau da pentsatzea, bueno, ez dakit ez, nola baiteko pena batetik ez, gaixoa pertsona hau lagundu behar dut, edo iduritzen zaizu gehiago justizia kontu bat dela? Hombre, justizia izango zen, bakoitzak izatea, beraien soldata eta beraien modua, bizitzeko modua. Hori izango zen justizia. Hau ez dakit zer izango zen. Hau ez dakit zer izango zen. Karitatea ere, ez, karitatea ez da. Osea, ez digu pena ematen. Bueno, ematen diegu behar dutelako, besterik ez. Ez dakit nola esan. Solidaritate kontua. Solidaritate kontua, gu jubilatua gara, guztiok. Orduan, sartzen ditugu ordu batzuk hor, bueno, solidaritate moduan edo, ez dakit. Pena ez, penarik ez, baizik eta hori, ez dugu bota behar, eta norbaitek aprobetxatu albaldin badu, primeran. Guk jango genuke gure etxean, benetan ongi daudela, oso ongi. Osea, gaizki dagoena botatzen dugu. Eta gainera, badaukagu olako kontenedorea handi bat, botatzeko, hori, azana horiak ez dakiz zer dagoela, ez dakiz nola eta botatzeko. Eta gero, hori ere ez da botatzen, zeren eskola granja bat, etortzen da egunero, hori dena hartzeko eta beraien animaliei emateko. Osea, nik uste dut egiten dugu lan bat, logikoa, bezalde batetik. Bai, eta gainera, natura pixka bat hobetzeko, ez? Egoten da lotuta, haunditzetan nik uste, ez? Kezka edo arazo sozialak eta naturalak joaten dira haunditzetan iduritzen zait, bide beretik.
Gaurkoan, erran bezala, Mariluz, hemen ez, elikagaien Nafarroako bankutik, ikusten duzunez, egoera, larria, egiten duten lana ikaragarria, 100.000 euro horiek gutxienez beharko ditugu, Nafarro bezala, elkar laguntzeko ez, nik uste mezu horrekin gelditu behar garela, hau, elkar laguntze kontua dela, gaur zuzara bihar ni naiz, eta hoixen, justizia afera bat, Mariluz, mil esker handiz gaur gurean egotegatik. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun, Iruña herriko udaletako albisteak. Gaur Iruñean geratuko gara. Ostiral honetan, gaur bertan, iritsiko da So hirira. 2020ko Malabaria jaialdian publikoaren saria irabazi zuen zirku ikuskizuna. Hasi da, Oko Ama Berginaren plazan, Atarender Pamplona udako programa. Artea eta teknologia harresietan biltzen dituen 3 hitzordurekin. Baitere, 2000 pertsonek baino gehiagok bisitatu dute trinitarioen trenbidearen eta bide berdeen interpretazio zentroa funtzionamenduko lehen hilabetean. Trenparkea izenaz ezagutzen dena abuztuan zehar irekitzen da. Asteartetik igandera, 6-etatik 8-etara. Eta udalak Orozko Beitegiko eraikinak eraitsiko ditu udazkenean, hiriaren hegoaldeko sarreran inguruko hirigintza garapenarekin jarraitzeko. Prozesua 162.000 euroko aurrekontuarekin eraisteak egiteko eskaintzak aurkezteko fasean dago. Bertzalde, gaur reggae, dancehall, afrobeat eta hip-hop izango dira zaldi zuriaren begiratokian Brick Paco artista senegaldarrerekin. Eta astelenean 8-etatik aurrera, Free Lane taldearen bluesak San Jose Plaza girotuko du. Artearekin jarraituz, 5 arratsalde kantatzeko, dantzatzeko, eskulanak egiteko eta identitate sexualari buruz hitz egiteko. Gazteriaren etxeak bere doako programazioarekin jarraitzen du abuztuan. Egunero plan bat, 4 eta 14etik 30 urte bitarteko gazteentzat. Eta abuztuaren 8ean astelena, Etxabakoitzeko parkeak Sonic filmarekin hasiko ditu udal zikloko 2. asteko emanaldiak. Programa honek 26 urteko ibilbidea betetzen du hirian eta doako saioak eskaintzen ditu gune irekietan abuztu osoan zehar. Baitere, Gil Kerer, Daniel Abreu eta Ertza konpainiek zabalduko dute larunbat honetan Dantzat Malditos jaialdiaren 7. edizioa. Ikuskizunak 8-etatik aurrera zaldi zuriaren txokoan, Jito Alai frontoian eta berriro zaldi zuriaren antzestuko dira. Eta hausen izan da dena gaurkoz magazin honetan. Beti bezala hemen Xaloa telebistan, Nafarroko Euskarazko telebista honetan asteburu hona pasa eta astelenean hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.